Egiazki, ederra da zuzeneko musika, kontzertu batera jatea. Dola gutxi zamaikinen lagun batzuk eta bizitzea momentua ez da, eta momentuko adrenalina hori. Eta oiu egin, eta libre izan, eta lagunak besarkatu, eta euforia hori guztia bizitzea ederra da. Oso? Ba, Euskadik orkestatuak ez dute gauza bera pentsatzen. Ni antxe Beethovenekin, lo, gatozela aurre lehiak idea bezez, pasa garura. Hau pasue! Musika klasiko ikustera joateko daude, horrela sartuta. Mikel eta Aritz, Gabon, ongi etorri, zer moduz? Gabon, ondo, bai. 11 saio ikusteko jaioa gara. Bueno, 11 garrenez gurean! Bejo deizela! 3.950 euro pilatuta. Nahiko alda, Mikel? Botiakin hobeto. Bai, ez da? Bai, sakuakin ja, ez? Aukeran horixe. Bai, ze final asko jokatu ditugu denak, saio ero aurrera egin sokatira hori guztia gainitu, eta final guztia jokatuta ditugu, Aritz. Falta zaigu zakua lortzea. Gerturatu ere egin gara, dena den. Bai. Erantzun zuzen batera, ze gehiago eskatu behar diogu? Ba, bueno, aurrengokoan lortzen dugun kombinazio perfektua. Ados, ez duzue prestaketa berezirik eta gaurkorako jarraitu, ez da? Jarraitu, bai. Iritsiko da, alako batean. Iako da. Bueno, ia gaur, animo bikote, sorte bat? Zerrezko. Gorostite Irun ez moduz? Gabon, ondo. Ondo? Hementxe. 3 horren zaioa, Gorostite Irunerentzat, eta bueno, gaur bai, apurtxu bet ikusgarritasun hori emoten azten taldeari, ez da? Gorosti? Bai. Hori da. Dirutxue lortu nahi dugu, Irune. Bestak beste, bueno, disgaitasuna daukaten pertsonekin kirolak eta egiteko, eta hemen materialak eta dirutxue behar da danatarako, eta botxia kirola, ez da? Botxia kirola egiten dugu. Bereziki kirola asko egiten dugu, elkartan, baina gugatoz botxian aldetik. Gero badago beste kirol bat, oso ezaguna, sokatira du izena. Horrez gara bilak. Ibilizarete entrenatzen? Bueno. Zo zer? Asko dugu berba horreri buruz. Sokatira ontarako entrenatzen, ez da? Bai. Indarka ez aritu alperrik, Gorostite Irune, ia gaur iristen garen sokatira eraino, eta sokatira gaindituta ia finaltxu bat egiten dugun, hau panezako gietarri. Hori. Eskerrik asko. Maitan eta Maider Gabon, eta Maider ja, txalo gamboko egin. Eredu garria jarrera hori, txalo, hori da jarrera. Zer modu zikote? Ondo, urduri, Ondo, urduri, denetik pixka bat, nondi gatoz? Arrasatetik. Mondrautarrak. Bueno, eta bueltan gara, Miguel Luzen, hola bai, Maider? Bai. Zuek izan zineten? Oin sartu jako dudia, 2006 uste dugu iraian. Osa, 18 urte pasadie. Bueno, zehazki izan omen zen Miguel Luze hasi eta? Bai, uste dut gutxira. Bigarren saioa. Bigarren saioa edo, ote zen, segulakoa. Ez daukazuena, seguru? Zenbat saioz aritu zineten? Maitanek dio? 3 zaten dondik. Eta Maiderrek dio? Maider baikorragoa, akaso. Bueno, bataz besteko batera eta 5-6 saio edo egiten dituzten gurean. Bueno, gustora goginen seinale. Neiko gogoratzen biluzin egon gara. Eta gustora goginen seinale gainera. Bai, bueltatzea erabaki baituzue. Bueno, zoik txikitako lagunak, ez da? Txikitatik. Eta buelta hau, noren ideia izan da? Bueno, pentsago hauen, zer, bueltauko gara berriro, takit, gogoratzen. Argi genuken etortzen baginela, izango zala bisok etortzeko berriz. Osa, batera torriko ginela. Hori da. Bueno, arrezkero, kurrikuluma ere ondo pilatuta baita daukazue, eta ondo osatuta. Zu, Maitan irakaslea? Bai. Bueno, irakaslea eta zuzendaria... Momentu honetan toketa zuzendari zen. Non ari gara? Eskoreatzako Luizeza Izar eskolan. Musika eskola da? Ez, herri eskola. Musika irakaslea zu? Musika irakaslea daukunaz, bai, baina ontxe bat toketa zuzendari izatea. Ikain, eta Maider zu? Bueno, beni saltzaia naiz. Teknikari saltzaia teknikaria edo... Bai. Ea saldu zerbait? Ez, oma. Nazeak izan dara zu saltzen, horrela... Ez. Izaltzen dit, bueno, itxen dut lan, nire lantokixak itxen ditu itxasgarrixak, pegatinak deitzen dianak, gaizki, hori da. Horietakoak? Bai, hau da, edari batetik, kontserba batera, o hartzaian gaztaiak etiketak. Eta mundu hori guztia. Hori da. Etiketak nahi dauen guztixak, Bai, zuek ere hemen Ea Miluzeko platoan itxatxita geratzen zareten? A ber, posible dan. Etorri guztioi, ze placer, zuekin egotie gaur, adi! Jokoan Miluzeko zakuan, 7.050 euro! Bikain, Oso ondo! Lehiakidek, eramango dute eramatekotan, aizeak ez du eramango.
Lauaitzeta ikastola, loturak ezagun nola egin. Donostiatik! Eta Lauaitzeta! Ondo azteok. Ondo? Haizak ez dora mango eskarlata jara. Hori. Arrasto, asegin gogora, lanien. Lehenengo taula, Mikel Aritz ja posizio hartuta lehenengoan asmatzeko, lehenengo arrastoak dio. Txikiak direnak ere handiak dira. Baleak. Pertsonak. Umiak. Hankamotza da, baina oso sendoa. Urbildu zari lehen. Bai, nola bait. Bueno, oso zelan. Zer? Pas, bota. Zuaitza. Zuaitza? Orain alden du. Buru handizak. Paso. Ez dakigo. Paso. Ibaia du etxe, ez da arraina. Badakigu non, orduan. Ikote? Erantzun bat? Paso? Paso? Zubila. Zapaburua. Zapaburua. Madagaskar filmekoak Gloria zuen izena. Hipopotamoa. Ailatzen nobe. Bueno, 70 puntu. Mikel eta Aritzentzat. Zaki zer daunez. Animazio filma. Ja. Ailatzen nobe. Pinguinoak eta. Ez que aizak eraman zuena ikuste dut bukien. Kultuzko filma, zalantzari gabe. Gorostirune. Zalantzagarik. Bigarren, taula, lehenengo arrastoa. Urtero agertzen da etxe guztietan. Olentzero. Egutegisa. Eltxoak. Agertzen dira, bai. Ondokoak ere konturatuko dira baduzun edo ez. Gabonetako zuaitza. Gabonetan, Hortze. Paso. Zakigo. Obrak. Batzuk berarekin bizi dira. Karakolak. Zerbait? Ez dakigo. Paso. Paso. Osagai nagusiak, mukiak, ez da karakola, eta ez dula. Katarrua. Bai! Ondo! 70 puntu! Oso ondo edo, oso ondo. Bukia dauzkat. Baitan emaide, herria puntutxu batzuk, hirugarren tablako lehenengo arrastoa. Oraindik ez dago hemen, baina laster dator. Uda. Mikel Aritz? Eguzkia. Ibilaldia. Denentzat egon daiteke ondo antolatzen bagara. Bai? Horrak. Oporrak? Esan zuen irakasleak. Afaria. Ai, etxone. Bai? Paso. Adi, trukakia bere lengusua omen zen. Badakigu beraz. Non gabiltzan edo, ez? Imintzioak. Gorostirune? Oparia. Fizikoki M itxura daukala esan daiteke. Mendiak. Zer? Asoka. Kopadina. Ondo antzelatuz gero. Oso ondo! Bana, eta 70 puntu gehiago, Mikel eta Aritzuentzat. Asko irabaziak baitzarete, epikote, ondo ezagutzen ditugu komodinak. Baita, imintzioak aipatu dituzue? Egiteko desiatzen gauden seinale, hartu lekua ba. Gorostirune Irune, bestaldean, lehenbiziko ronda. Gorostirune, Irune, hola! Kirolera, are! Demora. Pentsatu, eta hasi. Ikusi ondo, Mikel. Obran. Konpontzen zao, zate bat konpontzen. Hori. Zer da? Zementua ipintzen zao, zulua tapaten. Ez da zementua. Ceramika... Bustina. Bigarna. Zagardotegi jan. Oso, no. Txotx. Bai.
Etxe bat. Ez da etxea, oso ondo ari dira, Olatuek itxasontzie. Bai, itxasontzia eta? Itxasontzi... Arrain batek itxasontzia joten da. Izeberra? Bai. Izeberran Bai. kontratxo Titanica. Bat falta? Eta Mikel? Lehenengo, beste modu batera. Etzan buztina, beste zer. Baina beste material bat. Ez da, zementua bestak, kolila. Igailtzua. Bai. Puskautako ezurretan edo... Igual, eskuko eskaiola bat, be. Hori. Bai. Ez duzu sekula eskaiolarik, eramantzuk, Mikel? Bai, baina gora. Bai, Kauen da, letxe. Mikel eskultorie da. Orduan, Hori eskulturak egiten nahi zuen berak. Bi berrogeina, oso ondo. Haupa zuek. Gorrozita Irune, ondo ez da? Baina, hartu lekua, bai, esan dute. Erritmoa behar dugu, bagoazen erritmoa jartzera, Maitane Maider bestaldean. Bixi, bigarrena. Depora. Txarrane? Pentsatu ere egin behar da. Eta horrein hasi, bai. Zabatia zabaldu, sartu, ascensorera igo. Bai, igogailua. Bale. Oso ondo. Arrazak, bai? Bai? Orosti. Dantza, iseri, autobusian jun. Kamila bat, parke atrasinuak edo barrakako lako zuze. Hori, atia bai manila esatzen dana. Hori ez, barreria, segurtasun barreria, ez? Kamila. Sola jarten da, baina zer da? Non dago? Baina nun zauz, baina egazkinen. Hirugarrena. Funikularra. Hirugarrena. Lokotx bilketatx, hori, kirolak Bai, oso ondo. Bai. Eta Gorosti? Gorosti da, bai. Etzan nola. Zakipa. Bai, Gorosti? Baina, ze... Mareau! Baina, espazioera igo, etzan... Ez! Hartu leko! Hartu leko! Ez du lertu ondo. Besaulkia. Besaulkia, sofa bat. Bueno. Sofa bat. Zino, besaulki bat, ziloi bat, hobeto esan da, bai. Bale. Zer lertu du? Ze esperientzia da zuretzat, besaulki batean? Ez dakit. Pilo bat klaseko besaulkizak asmadoraz. Minitxo erdizan. Bueno. Baina, bino, zerbait hartuta edo besaulkia? Oso ondo. Oso ondo. Ikusteko oso polita. Tutankamon bero, oso goten da. Ederto, bi berrogeina, bale. Hirugarren erronda, Maitan eta Maider zuen txanda, iritsi berriak orain lanean, Mikel eta Aritz bestaldean. Ja ba, hasi gara eta puntu batzuk irabazten. Segi, demora. Bai? Hasi? Bale. Opa, Maider. Egazkina, egazegin. Jesucristo. Guruzia. Paisa. Bai. Elizan. Ia. Ondo ari da, Kruzifixioa. Zer da hori? Dantza. Ze dantza? Bai. Txa-txa-txa, balsa, kumbia... Ui? Jesucristo... Biak lotuta... Jesucristo superstar. Bigarrena. Ezkar, bigarrena? Bai, Oreña. Untzia, oreña... Zebra dauzka. Zebra... Ez. Kontu zagoa, ez? Leopardua, leoia, bufalua, inua... Bigarrena? D'Artagnan, esgrima. Esgrima, bikain. Azkar. Egazkina, Jesucristo musika... Jesucristo zer. Ze estilo da hori? Kumbia... Lotu. Egiten da biera. Gurutzea... Samba, Brasil! Cristo Redentorea. Rio de Janeiro. Cristo, handartu lekua. Bai. Bakizu? Dantzatzen? Ez, zaiatu asko. Samba. Nigaki dantzatu da esaten samba, eta orduan jendeak ulertzen du samba dela, baina Cristo eta samba, Jesucristo superstar, gustatu zaidan arren. Bai, kontuz. Lotu biak. Bai, Jesucristo superstar. Camilo Sesto. Hori, idolo bat, bai, Berrogeina, bale. Hogeina. Epa. Bakarra? Bai, askoa ez da sartu. Bai, Maitan Maider zerritzen dugu, Hogeina. Hogeina, beraz. Etxalo batzuk kendu, 20 puntu. Baina, txalo. Hogei. Nahi zuti emon. Bai. Ia, orain?
Mikel Aritz, badaukagu emoteko, baina eroglifikoek. Eroglifiko pare bat, talde bakoitzarentzat. Irudimena, jarraituko dugu? A ver, ba. Jesucristo, superstar, Mikel Aritz. Lehenengoa denpora. Ezinbestekoa da. Mango, menta. Ez. Menta, batata. Bai. Batamanta. Bata. Batamanta. Gero? Batamanta. Ez da menta. Bata bestekoa. Batasuna. Batasuna. Batataren hasiera, bata asunek. Ikusten duz? Batasuna. Ondo. Batamanta, be. Batamanta oso ona, A ver. Baukazu? Ez. Zakuarekin, akaso? Akaso, Nik agian. bai, eta... Desinbestekoa. Kriston, bai. Oso asmakizun hona da. Glamur gutxi, baina eresotasunean kontuz. Dena ere ez baita glamurra. Kontuz. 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 Mikel Aritz. Bigarrena, denpora. Ilundu zaizu, Kotxea. Bekotxea, bekokia. bikain. Mikel Ondo. Hau, bueno, ikusi behar zan be, bai. Bai, ez da. Kia automarka da eta B da nahi duguna, eta Beko Kia. Mikel eta Aritz, zoragarri. Puntu zuentzat. Ondo. Gorostite, Irune, benga, esaten zau. Irune, zauri begiren hau, da zara nire lagun baten iguala. Bai, Bai, jasonena. Bermion, bai. Gente asko esate uste berdin, beti dekot bate Jasonaren antza duzula? Ez horren antzen, baina beti bate antza. Sorpegi. Oso tipiko izan ganean. Gure lagun, bueno, de ikusten zaitzuten bakotxin, neure maitasun nago daten zut, jasone... Jason ere laguntzen ari da. Jasone ere laguntzen dago ilakon. Erto, gorozte Irune, lehenengo eroglifikoa denpora. Nire alabak ikasi nahi du, Venga, bizen horrena. Hori Emma Watson da? Ez. Ez. Emma bai? Ema gina? Ez. Bai, abizena behar dugu. Gero, behien zer? Pertsona bat? Ez. Buru bat? Ja, bai, eze adierazten du? Buru. Ni. Eston, hemen eston, ni era. Estoniera. Estoniera. Jasone, lagundu pizka gehiago, ez da? Gorosti! Irune bigarren eroglifikoa denpora. Adarrak zituen. Lady Di. Ia. Irubidar. Ez. Ze ikusten da, ze letra, venga. A. An, nor. Andia. Andi. Anditan. Andi, da behien? Bi ez plural. Adarrak. Ez, adarrak. Andi, eta beko lerruen handiak. Bi dauzelako, plurala dalako. Handiak. Horita, maizanen lagundu nahian, Jason ere bai. Jende asko lagundu nahian eta punturik etzi banatu azkenean. Bueno, Maitane Maider, eroglifiko batzuk. Maitane Putz, falbuko direideo. Beste laguntzeko moduan bagara, zuenak egiteko, ondo, ez da? Bai. Maitane Maider, lehenengo eroglifikoa denpora. Gaur ez dut kafea. Anda. Anez. Ez. Bestera bat. Anez. Venga, Anez. Orda. Indu. Orda indu. Ez dut orda. Durangoko atzoka, orda, indurain, eta arain ez du behar, azken zatize, ordaindu. Osando? Horita de Maider esperientzia. Ez usteko ere bai. Hori da. Bai ez da, denetik izan du. Osando? Bigarrena, denpora. Udan joan nintzen. Lisboara. Lisboara. Lisa Simpson, Lisariak endu Lisboara doa. Lisboara. Ez? Boak ez? Bueno, puntuak bai ez da? Egun denera. Opa zuek. Eta Lisboa ibatuta, segitu nahi dugu Lisboara. Aurretik geldialditxo bat egin da Bilbon. Zazpikia bertatik iritsi baita. Bilboko poliziak herritarrei abisua bidali die. Kontraesankorra nola bait edo nahasgarria. Abisua gazteleraz irakurtzen duena, biktima baita. Euskaraz irakurriko bazen ordea, zuzara iruzurgilea. Begira, honela dio abisuak, gazteleraz, evita estafas en la calle. Eta euskaraz, ez iruzurrik egin kalean. Gazteleraz egiten dutenek jasate dituzte iruzurrak, euskaldunok egin
Euskaldunak! Kontuz Bilbon! Euskaldunak presa dueta! Eskerrik asko daztea, tintxalero! Euskaldunan iruzurgile fama, ezta? Kontua, eta Lisboa aipatu daitugu. Laboitz eta ikastolako laguna gurean, opazuek? Lotura! Bai, ikasbidaia egin behar dute Lisboara. Benetan? Bai, za? Wow, ze leku ederan. Orduan, portugues ikastaro trinko bat. Nik esan eta zuek errepikatu, adoz? Egun honak emateko, esango dugu, bon dia! Bon dia! Gero arte esateko, esan behar da, atze logu! Eta gero ia gauean, parranda nahi baduzu, euker festa! Abazu da gazona! Eta horrekin egin dugu. Miluzeko askoa? Miluzeko eskua hori gero abestuko dute, beste batean edo. Amautu miluzi! Hori ez dut errepikatu nahi? Ondo? Mikel Ariz! Bueno, samba, gaur... Portuguesa, protagonista. Eta gu pozik, noski. Lehenbiziko eskua. A primera mao, alegia. Ez etxi. Non dago argaziko playa escondida? Panaman, Brasilian, Mexikon edo Argentinan. Oze lekua, Panama. Mexiko. Mexikon. Wow. Bai. Abatzuk. Gero jendez lepo gongo da, seguru. Ze urtetan irabazi zuen Herri Torronteik, Espainiako sari nagusia, bai? 89an. Ondo korrikoa da hori. Oso ondo. Eizterra. Eta aurrera, entzun. Maite gatxarin, sekulako tabetiko. Nola jarraitzen du kantua, Mikel? Ez zaitut. Galdu zaitut. Maite gatxarin, sekulako tabetiko. Galdu zaitut gatxarin. Una. Hori gara pixkanaka. Nola esaten da? Xautzailea, Tolosan, Tabarra, Azkana, Barrata edo Abarra. Zena esaten da? Nien nahi horrelakoa. Barrata. Nika. Barrata. Ez ere. Ez berre botea. Abarra. Berto. Ba, bai. R letra. Askatzeko aukera, Bai, ez etxi diota. Nuntziatuak. Gorostirune, probatu nahi? Hostia. Ez? Ez. Aurrera. Mikel Aritz. Nola du izena argaziko dantzak? Neska dantza, makil dantza, zinta dantza, josi dantza. Zinta dantza. Ederto. Ze politzean, zintxadantzi, bitu, ederra da egiteko. Egiten da horrela bata besteren gainetik azpitik. Batzu gora eta bera, ez, baiet, taldeko danak ikustezuz. Normalien dantzan zauzen nimo, noa, zure ingurukuek. Baiet, zintadantzan danak ikusten gara orduen, pasakeran danokara. Eta gero egiten dena oso ederra da. Eta gero gauean eta... Talde lan bikaina, zintadantzi. Eta bitartean Mikel eta Aritz zintadantzan. Eskatuko dugu, bai, eskuazateko prest. Bazen ba? Hasieran zaila dirudiena, errazegia da amaieran. Komodina! Mikel eta Aritz, bikain! Osondo! Gorostite Irune, eutxi, bigarren eskuari. Gorosti zuretzat igual, lasai ez zauden seinale, ez. Lehenengo galdera. Hori da, lasai da, bai. Ze kiroletan da txapeldun inigo, Llopis? Igeriketa. Haupa Irune. Zautzen zarie? Ez, baina jente asko dugu komunean bai. Jasone eta... Zein da Mikel Urdangarinen lehen albumaren izenburua? Badire 3 aste, haitzetan, espilue, Mikel. Badira 3 aste. Bigarren azan hori. Espilue. Mikel, nahi zuna. Haitzetan? Haitzetan lainoen azpian. Ondo, R letra. Entzun ondo.
entzun dugu kantuan? Joan Baez izan da, Maia Izueldia, Maia Oienart edo Madonna? Gu, bai, Joan Baez. Nola esaten da zabua kulunka Elorrion? Kaliskan, txitxauna, matxinbika, anaukan. Txitxauna. Osondo. Beste bat? Entzun! Seizkuntzetan ari dira kantatzen Maustetitot aizpak. Finlandiera, estoniera, errusiera, alemaniera. Zenbat gau? Estoniera. Finlandiera. Oso ondo, erre oso gogorrak, bai? Erratik. O. Eta? Gorosti eta Irune aurrera. Nola da izena argazkiko hegaztiak? Txirri hankalaburra, txirri bicepsa, txirri femorala, txirri pektorala, txirri mirri, edo txirri. Esan nahi du, mirri bat egongo dela, ez da? Mira, historia, ikusi! Ornitolo guztiak. Maiten barkatu, Gorosti eta Irune. Txirri femorala. Ez da zuzena laguntxoak. Zen, nola da, Gorosti eta Irune. Maitane Maider. Txirri hankalaburra. Ez da hori ere! Ema buelta bat! Utxe egiten duzu emakoitzean. Pektorala! Hala da, zuzen! Eta zerbait jana idunena eta egiten du zapizuria, atera. Aurrera eta atzera. Askatu ez da? Mikel Aritz? Zingoikoa falta. Gorosti Irune. Nola du izena Buenos Airesko auzo famatu honek? La Bombonera, La Boca, La Plata, Rosario. La Plata. Rosario. La Boca. Osondo. Kaminito kalea. Zehazki. Egon zara? Bai. Zederra. Eta eskuak zer dio? Eskua? Eskuak. Dagrada bai. Gorosti Irune. Zema denbora egon daiteke gehienez dortoka bat urrazpian? 40 minutu orduete, 2 ordu, 7 ordu. Ez dakit zeuk esan. 2 ordu. 7 ordu. Ondo! B letra. Entzun dituzu ez, dordokak ugalketan eta zaratak ez? Dute horrelako zerbait, ez da broma, Eta honekin esku azkartzeko aukera. Gorosti Irune! Bueno, eskatzen dugun, erreakzio bati buruzko esaldia da. Guk asmatutako esaldi bat gorde duguna. Hauetatik zein ez da kafe mota bat. Barakoa, arabiarra, liberiarra, paristarra. Sí. Paristarra. Bota. Ene. Eta? Jarraitu? Bai. Izena, kantuarena. Zenbat negar, zenbat min, zenbat musu, zenbat malko. Zenbat min. Oso ondo. Bueno, berreakzio bat, askatzeko azken aukera, edo ez dauk askatu, edo ez dauk komodinik. Lehengoko hitza falta jaku. Beste dana bakiu. Bota zeo zer. Edo? Motin,
Urduritan, dardara urduritasuna baria, baina... Gaba... Otzik gabeko dardara, urduritasun nabaria. Ipa. Maitane Maider, komoina lortzeko aukera orain, Vale. Bueno, beti baina orain zehazki. Zuena, baita 3. eskua. Lasai, bestela. Nola du izena argazkiko pertsonaiak? Ashler Baroia, Sayaka, Afrodita, edo Koji Kabuto. Afrodita. Ba, bai. Sortea lagun, edo? Bai. Zein disiplinatan aritzen da Ane Arzeluz? Eskulturgintzan, ilustrazioan, sukaldaritzan, edo bitxigintzan? Bai? Ilustrazioa. Berto? Biti, bi. Erantzun? Ze zirkutan entzun da, kantu hau, gure zirkuan, Cirque du Soleilen, Zirko Mundialen edo, Zirko Italianoan. Circo Italiani. Circo du Soleil. Cirque du Soleil. Bai, ikuskizun baten izena, alegria, bai. Bale. Horrekin kantua eta... Osa ondo. Zan nahi du postasuna. Nola esaten zaio pertsona urduriari Bolibarren? Sustakatxa, tximistua, ziztia edo nerbutxa. Dena politak. Bai. Nerbutxa. Rebotea. Tximistua. Tximistua. Gorosti Irune. Sustakatxa. Sondo. Zeta. Eta aurrera. Ze aktorek hartu du parte 2023ko Napoleon filmean. Jon Olivaresek, Joaquin Phoenixek, Pedro Pascalek edo Gerard Depardieuek. Joaquin Phoenix. Buah. Eta pelikula? Pelikula estatikuzko batailena ez dutelako ikusko. Ja. Ikusiko nuke bataiak enduta. Bakara, ezin da. Ja, hor dago, ez da. Bai, bera dau Bera bikaina. mundial. Maitane Maider, esku askatzeko aukera, lasai, bestela, eta azalbena dio, gelan altuena izan nahi duena, txikiena izaten da. Zer da? Guk asmautako esaldi bat. Hori da azalpena. Laguntzeko edo. Errepikatu aldozu. Gelan altuena izan nahi duena, txikiena izaten da. Horri tiraka, probatu nahi, edo aurrera. Fermin, bai. Nola du izena bestiak? Black is beltza, Pantera beltza, non sartu zara edo perbertsitatea. Black is beltza. Venga, Pantera beltza. Oso ondo. Teletra. Ba, bitu, pentsatera nahi gaztetako mamuek gelako altuna izatie drama bat da. Ja, ez da nabarmentzea eta... Mikel Aritz. Bai, luzatzen da. Bai? Asteko presa duena berandu luzatzen da. Bai, zuzena. Gorostik barre, eta Mikelek eta Aritzen bigarren gogoina. Mikel Aritz markagailuetarako baz, 240, zuen markagailuan eta bi komodin, 240 mar, Gorostik eta Irunek, Maitane Maider, 220. Zein da zuzena adidanok, eutxi mailari heldu, baten bat, proba hau eta gero agurtu egin beharko dugulako. Lehenengo rondan, Mikel Aritz, zebok hasiko zarete erantzuten, lehiaketak dira. Euspot, kameratoia, olobiontea, bertsopaper, algaraka, surfin 260, jakintza, Alberto Handia, eman minutu bat, beldur barik, Koldo Michelena. Algaraka. Bakarri zeta lehiaketa, goienak antolatua. Beldur barik. Ikusentzunezko lehiaketa hau. Maitane Maider. Euspot. Irabarki lehiaketa. Mikel Aritz. Bertso paper.
Bertxe zara elkarteak antolatzen duen lehiaketa. Gorosti Irune. Komodina? Ez dako zui, eh? Ah, ez? Ez dako. Venga, ba, zeo zer esango. Bai, ez dago besterik. Lau zuzen dauz. Koldo Michelena. Literatur lehiaketa. Maitane Maider. Jakintza. Aldizkari baten izena. Mikel Aritz. Komodina. Hauek badut eta. Bueno, bi. Bakarra orain. Eman minutu bat ikusentzunezko pieza laburren lehiaketa. Gorosti Irune, bi zuzenak, bi okerrak. Surfin edo Alberto Handia. Alberto Handia. Zientzia fikziozko literatur lehiaketa. Mikel Aritz. Komodina. Bai, ez da. Errematatu, taula. Kameratoia ikusentzunezko proiektuen lehiaketa. 150 puntu. Mikel eta Aritzen markagailura. Bigarren erronda bidanok. Nafarroako udalerriak dira, Gorosti Irune ez daukasi erantzuten. Imotz, Biurrun Olkotz, Leotz, Orotz Betelu, Broken Bihotz, Turtzioz, Urrotz, Ustarrotze, Urroz, Orozko Galoze. Gorosti Irune, Nafarroan. Urrotz. Nafarroa, Garaiko udalerria. Orotz Betelu. Zangozako merindadean. Imotz. Iruñeko merindadean hau. Gorosti Irune. Ustarroz. Ustarroz, eh? No. Maitane Maider. Bai. Leotz. Herri berriko merindadean dago hau. Mikel Aritz. Galoze. Zaraitzun. Gorosti Irune. Bai. Bi zuzen deskarteak be egin daitezke, esango nuke. Gorosti Irune. Turtzioz. Bizkaiko mendebaldean. Karterrietan. Turtzioz, Maitane Maider. Bita bi. Ikote? Urroz. Malerrekako ibarrean. Mikel Aritz. Biurrun Olkotz. Oso ondo. Ondo eroina barpuntu. Bigarrenez, Mikel eta Aritzen markagailura. Rock taldea Broken Bihotz. Bai, ez da hori. Eta Orozko Bizkaian be bai. Hirugarren erronda Maitane Maider zeuek erantzuten hasi eta musika taldeak dira edo izan dira. Txairo, txakurdrillo, txambela, txangot, txokolategia, txapelpunk, txoriak kantari, txolarre, txorroskillo, txopet. Txapelpunk. Iñiguito. Txambela. Folk taldea. Txopet. No, talde gaztea. Txolarre. Txori familia bada hori. Bai, baina. Izen altzan. Mikel Aritz. Ia bermotarrak diren txo. Ziburukoak. Atrakaizu, batela. Gorosti Irune. Txangot. Errenteriarrak. Mikel Aritz. Txairo. Mutrikoarrak. Gorosti Irune. Erantzun lasai, bota bat. Txakurdilo. Bai, joan den urtean Iruñan sortuta. Mikel Aritz. Txorroskillo. Rock taldea. Ondo. Irutik iru. Beste 150. Zamarkagailuak onela geratu dira. 880. Aretxabal eta Bermion. Mikel eta Aritzek. Gorosti Irune, 350. 320 arrasaten. Maitanak eta Maiderrek. Eta Mondrautarrek ezin aurrera egin. Saiatu gara eta gertu ibili ere, bai? Gertu, oso gertu.
Hasierako puntutxuko falta. Amaier bikain ibili zaretelako. Besteak ere ez baitaude barkatzeko, Ez da barkatzen, ez ebe. Baina zer moduzko esperientzia Maider berriz ere bueltan izatea? Oso politxa. Hemendik 18 urtetara berriz be deitxu. Bueno. Etorriko gare. Bueno, guk ere behar genuke hemen, baina... Aitan, epozik? Bai. Geixi, amonai, Pena gutxo batekin, bai. Datozela mondrautar gehiago, Eskuzagarrik hartuko ditugu, eta? Hori da. Mikel eta Aritz, Gorosti eta Irune, bigarrenok gehiago sufrituta, Komodina de asmadot. Ja, hori, ez dagoen lekutik ere komodina atera nahi. Eta orain zer? Oine doze repasalda. Gehien guztaiak unea, da gehien guztaiak. Asko entrenatuta gatoz. Pillo bat. Lasai, sokatira gatorreta. Sokatira portuguesez, sokatxira! Eta sokatiraren abestia soka, eta zuek tira. Ingo dugu, bai? Soka! Soka! Hartu legua sokatira guaz. Bai, txalo, Edo ez, nahi duzuena. Erne, Gorosti Irune, demora! Europako ze hiritik emititzen da urte berri eguneko kontzertua? Viena. Vienatik. Zein talde ezagunen kanta da Hey Jude? Beatles. Zenbat da 14 can be, bider bi? 24. Maitanek 8 urte ditu eta 4 urte zituenean jaio zen bere anaia Aitor. Zenbat urte ditu Aitorrek? 4. Ze herrialdetako matrikulan agertzen dira AL izkiak? Albania, bikain. Zeinen teoremaren bidez, kalkula dezakegu triangelu angelu zuzenaren aldea, beste biak baldin badakizkigu? Pitagoras. Partxisean beste jokalari bat jan baduzu, zenbat egin behar duzu aurrera? 6. 20. Kontrol eta Z letra zapaldu beharko duzu ordenagailuko teklatuan zerbait imprimatzeko. Kontrol? Alt. Zer? Alt, kontrol alt. P. Nor da modus operandi musika taldeko abeslaria? Paso. Iñaki Ortiz, zer da zuretzat zure amaren lehen guzuaren semea? Bigarren lehen guzua. Hori, ondo? Ze zibilizaziotan sortu zen demokrazia? Grezian. Antzinako Grezian. Ze ikasgaiko irakasleak hitz egingo dizu haitzuloaren alegoriaren inguruan? Geografia. Filosofia. Italiako ze herritan jaiotzen. Gorosti eta Irune. Bai. Filosofia sartu beharku, Haitzuloaren mitoa. Bai, filosofia sartu, eta... Gero momentu batean, zuek ote zineten ere zalantza, Bai. Gu gara? Bai. Liau gara, portzu. Kontrol P eta... Jazta. Kontrol alt. Asmain jot. Gorosti eta Irune, gauzetxu bet. Zer derradan zuek azegotie. Urrengo minutu arte! Mikel eta Aritz! Berriz ere sokatiran aurrera eginda. 11 osatuta nolabait saio kopuruari dagokionez. Ondo legoke hemen finalean ere 11 osatzea, gero urrezko galdera, eta gero irabazi. Eta eraman etxera, 7.000 eta 50 euro. Ikasbidea irako ondo. Jarraituko dugu, prestaketa lanetan. Lagoaiz eta ikastolako lagunekin, apazuek! Etxeko ideialdia, gurekin bat egiteko unea aplikazioaren bidez. Mikel Aritz, izan gara turista, noski. Bai. Jasotzen ditugu turistak, bai. Aprobetxatu nahiko nuke dinot. Aldarriren bat edo? Bai, Urdaibeiko izan da, aprobetxatu nahiko nuke esateko turismoari bai, baina jasangarri eta inguruarekin, eta pentsatuz eta ingurua mantenduz, eta oso garrantzitsua da lau guztia, esan nahiko nuke. Go home ere bai, alegia. Ez, bai, dinot, pentsatu behar diren gauzak direlako, eta oreka oso garrantzitsua da, bertakoentzat eta datozenentzat eta bar. Mikel Aritz apurtxuet horri buruz hitz egingo dugu. Hollywood turismo ataritik atera ditugun datuak dira, 2023ko ekainekoak, oin urtebeteko datuak dira, datu ofizialak. Bertako biztanleko turista gehien jasotzen duten hiriei buruz hitz egingo dugu. Mikel Aritz, hauxe galdera. Biztanleko, bertako biztanle bakoitzeko alegia, turista gehien jasotzen duten Europako 10 hirien artean daude. Denbora.
Oslo, bai edo ez? Florentzia. Praga. Dubrovnik. Brujas. Porto. Venezia. Reykjavik. Gutxi joaten da, gutxi bizira. Tallinn. Ez da ere esango nuke. Edimburgo. Asko joaten da. Zalantzan, kolokan. Bai, ez. Paris. Bai, ondixa da, baina... Egiaztatu egingo dugu. Bertako biztanle kopurua ere kontuan izan, Brujas txekixa da, Bost. Akats. Biztanleko turista gehien jasotzen duten Europako 10 hirien artean daude. Lau akats? Nik Tallinn kenduko nuke. Txekixa da, mira. Tallinn. Bada, jentea. Ez que Paris. Milioiak bizi dira. Milioiak doaz, baina... Oslo txikia da. Ez que Florentzia da. Ez da egiten. Reykjavik kenduko? Ba, ez datzeko gehiago. Oize. Bi honitxako bat. Brujasera bat, ez da jentea da Brujasera. Bai. Espetoka. Reykjavik, ero Paris bizitako bat honen pasa bio. Reykjavik. Eta zer? Zin kenduko du. Kroazia. Dubrovnik. Kroazia. 10 segundo. Dubrovnik bada. Porto. Venezia. Denbora. Ez da egiten Venezia eta bardina. Mikel Aritz. 11koa kokatuta urrezko galdera. Hiri hauetako bik, zerrenda ikusten hasi, ez dute UNESCOko munduko ondare izendapena. Gizateriaren ondare gisa ere ezaguna dena, tenpara. Zeinek ez dute? Oslo bat? Porto bai, ez? Porto bai. Reykjavikek. 10 segundu esko bai. Ez dakit, ez que... Oslo eta Reykjavik. Oslo bai. Reykjavik. Zemuz? Zalantzasko. Bai, zalantzasko. Portentaiak eta... Biztanleko hori da. Ez que hori da, bai. Hiri horietak. Parisen jende pila bat, baina, karo, hain ondixa bai, Tallinekin konparatzea zaila da. Ba, Mikel Aritz horitzen ariketa, badakigulako Paris dela munduko hiri bisitatuen-etako bat zelantzabarik, baina bertako biztanle kopurarekin konparazioan ibili gara. Oslo, Porto eta Paris ezezko eremuan. Bai? Portugago bigarrena da. Ondo, Oslo ez dago zerrendan. Porto 12. postuan dago. Urteko 9 turista jasotzen baititu hiritar bakoitzeko. Eta Parisen kasuan horixe. Hau ere zerrendatik oso gertu, 11. postuan, hiriburuak Paristar bakoitzeko 9 turista jasotzen ditu urteko 50 milioi. Baina, biztanleak ere asko dira, esan bezala. Florentzia, baiezko eremuan. Florentziar bakoitzeko 13 turista jasotzen ditu. Brujas, ibili zarete zalantzan. Bai, Brujas ez da ondixa, eta niego nintzen jende pila basan. Ikasle asko. Zeleku ederra be bai, Ederra iria. Baiezko eremuan. Eta herritar bakoitzeko kasunetan 21 turista. Tallinn, zalantzan, eta baiezkoan geratu da. Bai? Estoniako hiriburuak biztanle bakoitzeko 10 turista jasotzen ditu. Dubrovnik. Bisoko ginen aurreko bi luzeko diruakin. Bisoko ginen bertan. Eta turista bakarra zineten edo? Asko. Eta undixa besta dura. Ni beho nintzen aurreko miluzeko diruarekin. Dubrovniken. Zagoa irabazi berria, Bai? Eta hause zerrendako lehenengoa. Lehenengo postuan dago biztanle bakoitzeko 36 turista jasotzen baititu. Reykjavik.
Biztanleko puruarekin ibili zarete. 1000 eta piko ditu. Baiezko eremuan. Utzi dugu. Autu ona izan da? Zerrenan dago, bai. Biztanleko 21 turista jasotzen ditu. Venezia. Bai. Bai, kanalak bisitatzera, 21 turista joaten baitira, herritar bakoitzeko. Edimburgo. Baiezkoan daukagu, bertan egon da? Bai. Zeleku erra, Erra, hori, bai. Jendazko? Bai, neguan, gabonetan joan ginen, eta... Udan hor festival asko eta goten dira. Bai, Fringe, izenekoa. Baiezko eremuan, Eskoziako hiriburua zuzena da? Ez dago zerrendan, Edimburgo ez da Praga ere. Edimburgok 7 turista jasotze ditu. Herritarreko Pragak berriz 8. Ez daude, zerrendan hauek. Mikel Aritz, 225 euro. Mikel, ze bidaitxu, egineko zenuke? Hauetatik. Nik Islandia fanguru, baina orko askotan egon bai. Aritz? Hortik, esan, egani Dolomitetara Italietara. 1000 eurorekin ondo? Lau gara. Mendira joateko... Ez da behar. Antxoa batzuk eta... Atuna eta... Hori ba. Mikel eta Aritz, urrezko galderarik eta bikaina egin dugu, horren adierazle 225 euro, eskuratu dituztuela. Urrezko galderaren erantzun zuzen bikoitzak 1000 euro balio ditu. Galdetu dugu, hiri hauetako bik ez dute UNESCOko munduko ondare izendapena. Aukeren artean, Oslo. Mikel Aritz, Oslo zuzena da? Oso ondo, ez dauka ez. Izendapen hori, Norvegiako hiriburuak, Europako Green Capital saria irabazi zuen. Irabazi zuen, baina ondare izendapenik ez du. Ibili zarete eztabaidan denpora hartuta ondo, ez beste batzutan gertatzen den moduan, eta denpora hartuta eta aukerak ikusita, aukeratua Reykjavik izan da. Zer dela eta? Nik uste ez dagoelako lan, ni egona nago eta ez dago lan zer deigarririk. Eliza bat dago, lan berezia baina. Eta beste guztietan ikusten dugu aukera egon daitekela. Mikel eta Aritz, 225 euro, 1000 euro bihurtzeko bidean gaur urrezko galderaren erantzun zuzena asmatuta. Reykjavik, Mikel, Aritz, erantzun zuzena da? Mikel!